Apuntaizeko ikaslea gara eta hemen guk jolasten dugu eta gelditzen gara hitz egitera lagunekin. Adibidez, gaur musikako irakaslea esan digu gelditzeko lauter dietan. Joan gara musika gelara eta txirularekin egin dugu pixka bat tontakeriak eta azkenean zigortu dugu. Baina gero beti usten dugu. Ere lenguako irakaslea beti bronka ematen digu eta beti bizkat onera joaten geha.